Arratsalde on guztioi, ikusten dugu parte hartzaileak eta batzen hasi direla, eta orduan beste barik hasi egingo gara. Hau izatez da bertsolaritza eta askatasuna izeneko saio telematikoa, arratsalde on guztioi, eskerrak emon guztiei baietza emon diozuelako proposamen honi. Gauza tekniko pare bat bakarrik. 80 minutuko tarte izango da. Lehenengo sarrera txiki baten ineukengo dana, geroago Xabier Euskitzek egingo du berba 21 minututan, horren atzean Ekaitze Goikotxea izango da, eta azkenik galderantzunetarako tartea utzi behar dugu. Guztira 80 minutu izango dira. Ondo betetzen dugun saioa eta gauzak ondo da zen. Galde erantzunetarako, hori badaukazue honetan, non galdetu, preguntas y respuestas esaten du neurean, hortxe idatzi eta gero saiatuko gara batzen apur bat, edo beste barik zuek esaten duzuen moduan ematen hori. Gogoan, por una memoria digna elkarteak antolatzen du saio telematikoa. Holtza telematiko honetan, gaur Xabier Euskitze eta Ekaitze Goikotxea sobran ezagunak bertsolaritza munduan eta beste eremu batzuetan ere bai. Euskitze aparteko komunikatzailea da, bertsotan, prosan, iritzi artikuluetan, elkarrizketetan, danetan. Beti aurkitzen du berba zehatza. Orain gutxi beste kazetari batek esaten zuen hitzaren magoa dela. Bueno, hortik edo. Hizkuntzaren aparteko zena daukana. Hori dudabarik, ez da magala. Urteetan, telebistako aurkezle esatari moduan ezagutu izan dugu, magazinetan, elkarrizketetan eta hainbestetan. Horrezkain eta berbada horren aurretik, aspaldiko bertsolari trebea, gaztetan hasitakoa, eta eskolarteko txapelketa irabazi eta gero handik gora, txapelketa nagusietan parte hartutakoa, eta, 89an bertsolarien txapelketako nagusiko 3. egin zuen, eta 93an, txarto espanago, espabe zeutaukazu zuzentzea, txapeldun ordea izan zen Euskitze. Euskal Herriko plazetan ezaguna eta ondo estimatutako bertsolaria eta plaza gizona. Gero, 1988an gaziak eta gozoak tartean, holtza gainean kantatzeari utzi eta gero beste lan batzuk eta hartu izan ditu. Oso ezaguna telebistaren bidezko partiduen emankizunengatik, eta gero beste proiektu oso zail batzuetan parte hartzegatik. Eskerrik asko, Xabier Euskitze, gurekin bat egitegatik gaurkoan. Ondo eta. Ekaitze Goikotxea, 1980an Biasainen jaiotakoa, bertsotan ibilitakoa eta dabilena, bertso jartzailea eta ekintzailea. Irakaslea da orain Biasaingo institutuan, ez da? Bueno, ez dakite ondo ze arribitxia daukaten hortxe gela horietan. Institutoko ikasleekin eta beste gazte batzuekin ere, badabil proiektu desberdinetan bertsoari ekin eta ekin, eta, halako ale batzuk sare sozialetan ere ikusi izan ditugu azken parte honetan. Ekaitz ere gazte hasi zen, eskolarteko txapelketan, hor irabazle gertatu zen, eta geroago nagusian hortxe bere burua ere erakutsi izan du. Bertso jarrietan ere sariak irabazitakoa eta txarto espanago horixe saria edo abrasaria edo basarrizariak irabazitakoa baten baino gehiagotan. Gai sozialetan ere askotan ikusi dugu. Eta orain, ez da gero hortik begiratzen ibili naiz eta badago proiektu bat popatik banda eta naizen elkartearen ekimenez, horbe ekinean, ipuinetan challenge edo izeneko proiektuan, eta gero beste bat ere hortik ikusi dudana, eta hori izan da balio erantziat tezetaz. Halako erakusketa bitxia, berbak emateko irudi batzuei, ez da? Oso interesgarria dana, hitzaren inguruan, komunikazioaren inguruan, eta hori.
poesia dela, edo bertsoa dela, edo ostantzeko hizkuntzaren erabilera. Eskerrik asko Ekaitz Goikotxea gure artera etorteagaitik. Asko estimatzen dugu. Bueno, bioi, eskerrik asko. Honen moduko aurreko hitzaldietan, guretzat gure elkartearentzat, badago iraganean bizi izan dugun, urretik bizi izan dugun egoeran indarkeria tarteko, eta horren gaineko ardura berezia daukagu. Eta ezin dugu beste barik ahaztu. Urteak pasatu dira sueten egon zenetik, behin betiko sueten egon zenetik, baina horren guzti horren gogoeta zintzoa egin behar dugu, bizikidetza eratu beharrean gauden honetan, ezta? Ezinbestekoa da, gogoeta egitea eta edozein kasutan deslegitimizatu egin behar dugu erabilitako indarkeria. Atzera begira, uneak aztertu, non geunden, ikusi, berraztertu akaso, nola kantatzen dugun, orduko gauzak eta nola gertatu ziren beste ikuspegi bat ez behar bada, eta gogoeta horretan gaur bertsolaritza mundura jo dugu. Lehenengoz zebire euskitza izango da, eta apur bate kokatzeko, beste hitzaldi telematiko batean egon zen Ramon Etxezarreta, eta berak esaten zuen, bazegoela alako urtietan alako isiltasunaren legea edo kulturaren munduan eta batez ere euskararen munduan alagolako isiltasunaren legea. Eta orduan gauzak esan egiten ziren batzuetan, baina edo, arazoak sortzen zirela, ezta? Edo esan baina nekez esan ahal izaten zen, eta kulturan, herrian, kaleetan, zegoen alako isiltasun modukoa edo ondo eza edo ez dakit nola esan. Atentatua gertatzen zirenean, eta bat ekarriko dute gogora bakarrik, Alberto Muñagorrik jasan zuen atentatuan, Albertok berak kontatu zuen beste hitzaldi batean, geroago izan zituela elkartasun mezuak, baina bertotik baina Euskal Herritik baino elkartasun mezu gehiago hartu zituela kanpotik. Eta hori ere bada apur bat pentsatzekoa. Hemen berton izandako elkartasun mezuen arteko bat izan zen Matxain bertsolariak egindakoa. Bertso batzuk argitaratu zituen eta gerora bisita ere egin zion ospitalean. Albertok esaten zuen sekula ez zuela astuko une hori gauza hori, ezta? Urte horretan bertan 1982an, Xavier, zuke irabazi zenuen gazteen arteko edo eskolarteko txapelketa, ezta? Bertsolarien txapelketa. Eta orduan badakigu sobran eta gal, torturak eta indarkeria bizi-bizirik izan genuela. Nolako bizipenak dituzu, eta hori apur bat kontatu behar diguzuna, nolako bizipenak dituzu honen inguruan, holtza gainetik, jakina. Gaurko lana hoxe izango da apur bat puntuarik, baina gaia hortxe zeuretzat 20 minutuko neurria eta zeurea da hitza oso-osorik, nahi duzun beste, bintzate 20 minutu apur bat gehiago izan daitekena. Eskerrik asko. Eskerrik asko Amagoia sarrera honegatik eta eskerrik asko gonbidapena egin izanagatik, gaitzi ere diosala. Eta, zer esango dut banik gai honi buruz, gai latz honi buruz. Orain esan duzun horrekin guztiz bat nator, Amagoia, nik neure bizipena kontatu ditzaket. Nik ez dut honi buruzko askatasuna eta bertsolaritza eta askatasunari buruzko tesi sakonik eta landurik aurkeztuko hemen. Nik ez dut egia absoluturik esango. Nik neure bizipena kontatuko ditut. Zer bizi izan dudan, nola eragin didan, zer egiteko gai izan naizen, zer egiteko gai izanen naizen, nik neure egia kontatuko dut. Ez dauka beste baliorik, baina neuk horixe bizi izan dut eta saiatuko naiz ahalik eta zintzoen azaltzen. Ni aspaldikoa naiz, Frankoren garaian jaiotakoa naiz, ikastola klandestino edo behintzat alegal batean ikasitakoa, familia abertzale
oso abertzale eta oso euskaltzale bateko semea. Gure etxean Salvadorrek aipatzen zituen herria eta hizkuntza ziren, gauza benetan garrantzitsuak, benetan sakratuak, benetan maitatuak eta zainduak, baina nik uste gure sendian horien gainetik, ez da erraza, baina horien gainetik jarri izan direla beste balio batzuk. Askatasuna bera eta bakea esate baterako. Gure nik Atxite Guillermo ezagutu nuen, nik 10 urte neuzka. Franco nik 9 urte nituela hil zen. Eta Atxite Guillermo berriz hil zen, nik 10 nituela. Eta gogoan dut nola bizi izan genuen ura, mutikoa nintzen, baina, bueno, aldi berean oso politizatutako giro batean hazia ere bai, gure Atxite Guillermo gudari izan dakoa, oso gizon jantzia zen, politika oso gertutik jarraitzen zuena, arekin iritzi trukera etortzen zen egunero gure etxera haren anaia, gure Osaba Rafael, gure Atxiteren anaia, gura ere gudari izan dakoa, eta maisu izan dakoa, eta bueno, nik primeran gogoratzen dut Franco hiltzenekoa. Eta gogoratzen dut, bueno, sekulako deskantsua izan zela, garai beltz bat atzean ustea zelako. Baina aldi berean, bueno, gure Atxite eta oso tristauak ziren, eta pozik eta ez zuten adierazten gure aurrean, ez genuen ez zuten txampain botilarik ireki. Gure amak beti esan izan digu txikitatik, gure nik anaia bakarra dut, Mikel, 4 urte gazteagoa, eta beti esan izan digu bioi, izan zaitezte bakezaleak, izan zaitezte bakegizonak. Bakezaleak ez, izan zaitezte bakegizonak, esan izan digu beti. Baina aldiz, jaio ginen garaian eta jaio ginen giroan jaiotakoa gara, eta guk bizi izan genituen, esate baterako, gure inguruan ibiltzen ziren, zahartxeagoak ziren, baina gure inguruan ibili izan ziren jolasean, futbolean, zaharragoak eta indartsuagoak zirelako, behar bada bereiz xamar, baina antxe ibiltzen ginen denok elkarrekin, komando autonomoetako kideak izan zirenak, ondoren mutiko batzuk ziren, gu bezalaxe zahartxeagoak, eta haiek berehala sartu ziren giro horretan, eta berehala ies egin behar izan zuten, eta gero haien inguruan gainera ikaragarria gertatu ziren, Pasaiako segada beldurgarri ura, eta bostildako, eta sekulakoak izan ziren, eta guk betidanik ezagutu genituen gazteak izan ziren. Bestea, Ramon Oñederra, Katxu, Galek hil zuen lehendabiziko etakidea, gu baino zahartxeagoa zen, baina, izaeraz eta nahiko, ez dakit, nahiko umea edo zen, mutiko ona iruditzen zitzaigun guri, eta zahartxeagoa izan arren, 3 urte zaharragoa izango zen, baina gurekin ibiltzen zen ura ere, eta halako batean, arkere aldegin zuen, eta Ramonek aldegin dula, eta etako egotea bat, eta eta sartu zela, eta gero zer da, eta hil egin zuten. Ramon Oñederra, Katxu. Eta, giro horretan jaiotakoak eta azitakoak gara, ez da. Gero bertsotan hasi nintzen, eta ni bertsotan hasi nintzen garai hartan, gure eredu eta guretzat izarrak ziren bertsolariak, belaunaldi zaharragoetakoak, nik uste ez zirela inola ere indarkeriaren aldekoak, eta Lazkao Txikibera, Jose Lizaso, Txomin Garmendia, Jon Azpilaga. Baina, han gertatu zen, garai oso bortitzak iritsi ziren, belaunaldi hura pixkanaka zahartzen ari zen, eta haiek ere ez ziren ausartzen zerraskorik esatera. Ramon Etxezarretak esan zizun horrekin, guztiz bat nator, nor ausartzen zen ezer esatera. Hainbesteko bortizkeria giroa zegoen, hainbesteko presioa, hainbesteko tensioa, bertso saioetako estetikari ere erreparatu behar zaio.
edozein herritara joaten zinen, eta oholtzan, atzean jarrita egoten ziren, herri hartako etakideen, edo presoen, edo ieslarien argazkiak, izen eta guzti, eta hasi zaitezan, giro horren kontrako zerbait esaten, eta gainera ni oso mutikotan hasi nintzen, eta hasi zaitez horren kontrako zerbait esaten. Bertsotan gure garaian edozeri buruz hitz egiten genuen. Ia edozeri buruz. Aipatzen genituen, garai hartako gertakari politikoak, eta perestroika aipatzen genuen, eta aipatzen genuen milakai aipatzen genituen, aipatuko genuen Galen sorrera eta Galen atentatuak aipatzen genituen, eta Felipo González aipatuko genuen, eta Mitterrand aipatuko genuen, eta Reagan aipatuko genuen, eta mundu mailako gerrak eta horrelako gauzak eta aipagai izaten genituen, Galen atentatuak ere bai, baina etarenak ez ziren aipatzen. Guk etaren atentatuak ez genituen aipatzen. Eta gainera artean zigor kodea ere, etzen gaur egungoa, eta indarkeriaren apologia egitea ere, gaur egun pentsa ezin litezkeen gauzak esaten ziren orduan, eta giro horretan sekulakoak entzuntzen hitzakeen, eta zuk giro horri kontra egiteko, edo atentatu baten aurkako, edo hildako baten aldeko nolabaiteko sentsibilitatea, edo elkartasuna adierazteko ere, sekulako oldeari egin behartzen nion aurre. Pentsa ezazu, zer nolako giroa bizi izan genuen esate baterako, bahitutako pertsonak izan zirenean, bahitutako pertsona baten, bahitutako errugabe baten aldeko pankarta bat, aldaia askatu besterik gabe, bestelako konnotaziorik, bestelako mezurik erantsi gabe, aldaia askatu bakarrik zioen Oiartzungo baserritar zen azkenean aldaia, gerora negozio bat martxan jarri eta kamioi asko izan zituena. Baina besterik ez zuen egin. Lana egin eta lana sortu eta lana eman. Besterik ez zuen egin. Eta aldaia askatu jartzen zuen pankarta baten atzean jartze soilagatik, ikaragarrizko tentsioa bizi behar izaten zen. Eta aurrean jartzen zitzaizkizuen batzuk oso metro gutxira, sekulako gorroto aurpegiarekin, eta matalos esanez. Eta orduan, hau testu inguru hau ezinbestekoa da, orduan bizi izan genuena ulertzeko. Hainbeste bizipen daude, niri behin oso mutikoa nintzela, 16 urte izango nituen gutxi gora bera. Artean karnetik ere neukan, eta lagun batzuek esan zidaten, etorriko alaiz mesedez Bizkaiko herretxo batean zen. Etorriko alaiz mesedez gudari baten omenaldi bat zagok, eta han pare bat bertso kantatzera. Mendian monolito bat jarriitek, eta han pare bat bertso kantatzera etorriko alaiz. Eta beste pare bat bertsolari ere baziren. Ez oso ezagunak eta, baina. Eta ni joan nintzen, gudari hitzak niretzat esan nahi zuena kontutan hartuta, nire aitonaz etorkidan niri burura esate baterako, gudari aipatutakoa, Frankoren kontra gerran ibilitako gizon bat, Euskal Herriaren alde gudan ibilitako gizon bat, baina gero beti indarkeriaren bortxaren kontra ezagutu izan duen, nik gure akike, eta ni horrelako batik kantatzera joan nintzen, eta ez hildako etakide baten omenez egindako monolitoa zen. 16 urterekin giro hartan zer esan behar duzu. Nintzen, neuk pentsatzen nuena esateko gai izan, ez da inondik inora ere, esan nuen, han zeudenek entzuna izuten. Nintzen beste zer esateko kapaz izan, baina aldi berean, neure buruarekin ere, enengoen gustura, enengoen eroso,
ni gizon horrek egiten zuenarekin enago ados esaten nuen. Hark pertsonak hil zituen herriaren izenean eta Euskal Herriaren askatasunaren izenean eta pertsonak hil zituen hark. Eta batzuk guardia zibilak izango ziren, beste batzuk militarrak behar bada, baina baita gerora badakigu zein hiltzen zituzten. Kazetariak hiltzen zituzten, esate baterako. Eta nik gero, zuek esan duzu, elkarrizketak egiten dituela telebistan, eta magazinak aurkeztu, baina nik albistegiak ere aurkezten dituen. Nik gaur egun albistegia aurkezten nuen. Eta kazetariak dianan jarri zituzten, eta ni nintzen alde batetik kazetaria, eta medio publiko ofizial bateko albistegian aurpegia ematen zuena, eta aldi berean, bertso saioetan eta, bestelako ikuspegi bat azaltzen saiatzen zena, eta beste askok esaten ez zituzten gauzak esaten saiatzen zena. Neure muga guztiekin, neure kezka eta beldur guztiekin. Joies nik enuen ezagutu. Joiesen senarra, Juanjo irakasle izan nuen, Santo Tomas Lizeoan. Sekulako zirrara eragintzidan. Eta niri etzidan inork deitu ator mesedez Joiesen omenaldira. Joan behar esantitu nuen. Eta joan nintzen. Joan nintzen, dardarka, egia da, dardarka joan nintzen, eta oraintxe bertan ere, kontatzen ari naizela ere dardarka nago. Ikaragarria izan zen ura, ikaragarria izan zen Txomin Artola eta Amaia Zubiria ere dardarka ikustea, Imanol dardarka ikustea, enintzen bakarrik, enintzen ibertsolari bakarra, Andoni Egañan egon zen. Jon Sarasuan egon zen, enintzen bakarrik izan. Haiek ere gazteak ziren, ospe handia zeukaten, sekulako goi maila zeukaten, punta-puntan zeuden, eta han izan ziren. Eta gero jeitsi ginenean, bukatu genuenean, eta jeitsi ginenean oholtzatik, eta jendea etorri zitzaigunean, besarkadak ematera, baina zinezko besarkadak jendea negarrez, eskerrik asko, bertsolari batzuek gauzeuek esatea, Joiesen omenaldira etortzea, sekulako balio dauka horrek, eta zer nolako zirrarak ez da. Eta gero, tentsio hondiko egoerak, beste asko ere bizi izan ditugu. Bertsolariok jende aurrean kantatzen dugu. Pentsatzen dut, handu lertxun direntzat ere etzela erraza izango indarkeriaren kontra, indarkeria ororen kontra eta etarenaren kontra ere bazegoela adieraztea. Etzen erraza izango. Baina oso desberdina da, esan nahi dut. Kirmen Uribek esate baterako liburuak idatzi izan ditu New Yorken. New Yorkera joan izan da liburuak idaztera. Baina nik ezin nintekeen urtebeterako New Yorkera joan, han bertso saiorik etzegoen, New Yorken. Nik hemendik ezin ezakeen aldegin, nik bertsotan egitekotan, bertsolari izatekotan, eta neure jarduerari, eta gehien maiten nuen ekinbide horri heltzekotan, hemen geratu behar neukan, Euskal Herrian jarraitu behar neukan. Eta Euskal Herrian geneukan giroa, geneukan. Are bortitzagoa, ezker abertzaleak oldartzen ponentziarekin, beldurraren sozializazioa zabaldu zuenetik. Gauzak sozializatzea ezinbestekoa da. Euskal Herriaren herri izaeraren aldeko espiritua indartzea, euskararen aldeko sentsibilitatea indartzea, sozializatzea. Gauza asko dauzkadu sozializatzeko, baina beldurra, terrorea, mina, bortizkeria sozializatzea etikoki guztiz gaitzesgarria izan zen, eta estrategikoki berriz herri honentzat suntsigarria. Gure arteko bizikidetzari eta euskaldunon abertzaleon arteko giroari ere sekulako kaltea egin zion. Beste kontutxo bat ere esango dizuet, begira. Ni 91. urtean, 89. urtean, zuk ongi aipatu duzu Amagoia,
denboraz nola nabil, ia joan zaizkite, ordu laurden joan zait. Ni gazterik hasi nintzen bertsotan, gazterik hasi nintzen, txapela irabazi nuen eskolarteko txapelketan, eta oso gazterik hasi nintzen, 15, 16, 17 urterekin onenekin kantatzen, suerte hori izan nuen. Lazkao txiki, Lasarte, Lazkano, Lizaso Zarra eta Gaztea, Gorrotxategi, Amuritza, Lopategi, horiekin guztiekin saio asko egindakoa naiz. Batzuekin ez hainbeste Lasarterekin, eta baina horiekin denekin kantatu izan dut. 89. urtean, Euskal Herriko finalean sartu nintzen, eta, lan ona egin nuen, nintzen txapeletik urruti ibili. 91. urtean sekulako bumba bizi zuen orduan bertsolaritzak, ikaragarria, ez dago sinesterik. Orduan edozein herriskatan 100 eta 100 lagun biltzen ziren, Azkoitian gogoan dut antzokia handia, guztiz beterik, eta antolatzaileek baimena eskatu ziguten oholtzan gure atzean jendea jartzedin. Eta baina, ia geuretzat ere lekurik etzen geratzen. Zerainen altzen, zerainen zegaman, pilotaleku handia, erabat lepo bete eta 1000 lagun inguru, saio normal bat entzutera, ez txapelketakoa. Eta, sekulako bumba bizi zuen bertsolaritzak, eta 91. urtean antolatu zuten, urte askoko etenaren ondoren, Gipuzkoako txapelketa. Finalean sartu nintzen, favoritoetako bat nintzen, favorito ofizialetako bat, bertsolari aldizkariak ere atera zuen ale berezi bat, 3 favoritoak, Egaña, Lizaso eta Euskitze. Gero ez zuten asmatu, Peñagarikano birabazi zuen. Baina, puntan genbiltzan eta zeresana ematen zuen gure lanak, eta nire kuadrillakoek, nik Azkoitian dut kuadrilla, eta nire kuadrillakoek pankarta bat eraman zuten. Eta poz eman zidan, zinez, poz eman zidan. Eta egon ziren, ez dakiz zer jartzen zuen pankartak, baina hau Euskitze, besterik gabe, behar bada. Baina, poz eman zidan. 92. urtean hasi zen giroa aldatzen niretzat. Bat-batean arazoak izaten hasi nintzen, urtero kantatzen nuen lekuetara joan gabe geratzen hasi nintzen, baziren zenbait herri ni urtero deitu izan nintutena, eta bat-batean saioietatik kanpo geratzen hasi nintzen, eta gero goxotasunik gabe geratzen hasi nintzen. Esan dut, Kirmen Uribek New Yorken gela batean idatzi dezake, baina bertsolariak jendearen aurrean kantatu behar du, eta jendearen goxotasuna ezinbestekoa du, hurbiltasuna, goxotasuna, txaloak. Zu egin duzue, Xabier Euskitze, eta zu txalozaparra hori behar duzu. Ikusten baldin baduzu besteak aurkeztu dituzte, eta denen aurkezpenean sekulako txalozaparra da. Eta halako batean, patetik saio gutxiago egiten dituzu, eta gero gainera, txaloak ere, askoz ere pelagoak. Aldian behin igual txisturen bat ere, bai. Eta ez dira ninteken New Yorkera joan, iesi, eta kantatu behar nuen baldintzetan kantatzea, etzen goxoa, etzen bat ere erosoa. Baldintza gogorretan ari beharra neukan. Eta gero, 92. urtetik aurrera, esan dudan bezala, handik aurrera hasi zen kontrako gire hori sumatzen orduan hasi nintzen, eta 93. urtean berriz, ez Gipuzkoako txapelketaren finalera, Gipuzkoako txapelketaren finalean ere, belodromoa lepo bete genuen, 11.000 lagun, eta gehiago etzelako sartzen jenderik. Eta gero leku berean, belodromoan berriz ere, eta jendetza berbera, gehiago etziteken sartu, baina Euskal Herriko txapelketa nagusiaren finala zen. Eta nere, favoritoen artean geunden, beste batzuekin batera. Baina 93 zen, etzen 91. Nik sekula ez diet galdetu nire kuadrillakoei, 93 zeatik etzen duten eman pankartik. Sekula ez diet galdetu, baina ez zuten eraman. Hori egitea bakarrik ere, begirada txarrak jaso beharra zen. Gerora, nik oso estimatua dudan pertsona batek,
eta ezker abertzalearen ideologiatik nahiko gertu dagoen kazetari ezagun batekin ezkonduta dago gainera, eta nik orduan ere harekin harreman estua nuen, eta handik urte askora esan zidan, baldakizu niri final hartan zer gertatu zitzaidan. Eta, ez? Bueno, gu laguna ginen, nik beste bertsolariak ere estimatzen dituen, eta haiei ere txalo jotzen nien, baina nik zuri txaloak oraindik ere sutsukia jotzen izkizun. Eta atzeko mutil batek kargu hartu zidan, aizu. Zuk zergatik jotzen diozu txalo, horrela euskitzeri. Hau guztia, testu inguru hau guztia, beharrezkoa da, bertsolarizaz eta askatasunaz hitz egin behar dugunean. Nik zer egin nuen, apartekorik, zutabeak idazten nituen orduan ere, Euskaldunon egunkarian idazten nuen, argian ere idazten nuen, eta neure pentsakera adierazten nuen. Ni alintzen indarkeriaren kontra zegoen bakarra bertsotan, ez noski. Ez genuen hitz egiten honi buruz. Eta lagunak nituen, lagunak ditut, baina honi buruz ez genuen hitz egiten. Ramon Etxezarretak esaten zuen hori. Por cierto, Ramon, nik aurkezten nituen elkarrizketa saio haietara askotan etortzen zen gonbidatu gisa, eta beste zenbait gonbidatu bezala bizkartzainarekin etortzen zen. Eta giro hartan, ahal izan genuen, egin genuen, ni seguru nago nerekin plazetan ibili ziren beste asko ere indarkeriaren kontra zeudela. Eta haientzat ere etzen errese izango. Haiek ere nire eskenatoki berberean, oholtza berean kantatu behar izaten zuten. Eta atzean, etakideen argazkiak egoten ziren. Eta ez zuten esango nahi zutena, baina askotan geratuko ziren, aurrekoek, entzuleek edo entzuleetako batzuk, ausartenek, oldarkorrenek edo antolatzaileek esan nahi zutena, entzun nahi zutena esan gabe. Askotan geratuko ziren. Eta hemen beste askok ere ahal izan dutena egin dute. Ni gonbidatu nauzue ona eta onartu dut gonbidapena, baina hemen egoera zailak asko jasan behar izan ditugu. Eta nirekin ibiltzen ziren gainerako bertsolariak ere bai. Eta, bakoitzak bere izaera dauka, batzuek sufrimendu hori beste era batera eramango zuten, eta beste era batera bizi izango zuten, baina behar bada nik baino gehiago sufrituko zuten. Nik sufritu nuen, nik asko sufritu nuen, eta biztan da, 27 urterekin utzi nituen txapelketak, ez horregatik, baina, eta gero 32 urterekin oholtzetatik erretiratu egin nintzen. 32 urterekin erretiratutako bertsolaririk elitean bintzat inorrez da izan. Beste asko erretiratu dira, baina elitean ez zebiltzanak, eta saio gutxi egiten zituztenak, eta nekez aritzen zirenak, eta etzen nire kasua. Nik bertsotan erraz egiten nuen, elitean nenbilen, eta 32 urterekin erretiratu egin nintzen. Eta gainera erretiratu nintzen ja giroa goxatzen hasita zegoenean. Ja, Lizarra gara ziren garaiak eta ziren, eta ja, oso begirada zorrotzak eta egiten zizkidan jendearen begirada ja goxatzen hasita zeuden. Beste era batera begiratzen induten, agurtzera ere igual etortzen ziren batzuk, eta beste giro bat zen, baina behar bada erretiratzea, hau nik gerora pentsatu dute, ez dakit. Horrelako erabaki hartzen dituzunean, askotan subkozientea ere horre goten da, eta behar bada, haiek guztiak boikotak, zenbait lekutan boikotak egin zizkidatenak, edo hain deseroso sentinedin lan egin zutenak, eta haiek guztiak botere gabetzeko tresna bat ere bazen erretiratzea, ez da. Boikota egin nahi aldi dazu, horretarako aukerarik ere ez daukazue, egizuen nahi duzuen. Esan nituenak baino asko zere gauza gehiago esan nahi izango nituzkeen, baina iritsi nintzen gainerakoak bezala. Hale izan genuen, egin genuen, eta orain bazorionez beste garai batzuk bizi ditugu, eta nien naiz herri saio ibiltzen gaur egun, baina pentsatzen dut bertsolaritzan ere gauzak aldatuak izango direla.
Eta ja, asko luzatu naiz, barka. Ez dut entzuten zure ahotsa, Anagoia? Barkatu isilean egon naiz eta orain bai, ezta? Mila esker zure lekukotasuna gaitik, asko estimatzen dugu zure lekukotasun hori. Ez da erreza gauza kontatzea, urtietara ere ez da erreza izaten. Hor barruan badaukagulako saltza bat ordenatu beharrekoa edo urtietara gogoetan edo gogoan hartu beharrekoa eta ez da erreza izaten, badakigu. Asko estimatzen dugu biletan, zure lekukotasuna. Ekaitz Goikoetxea, atzo Twitterren bidez ipini zenuen bertsoa pasio eta oinarri direla zuretzat. Idatzi zenuen, eta askatasunaz eredu eta maizu izan dudan eta dudan lagunaren konpainian, eta hori da euskitze alegia, izango dela gaurkoan. Bueno, hemen zaitugu, segureak eta kontatzeko moduan, konpainia honean, ezta? Gipuzkoan oraintsu egondako erakusketa batean, hori Bide luzea eta malkarra izenekoan, ikusi dugu zure lekukotasun hori, eta geroago ere agertu da prensan, ezta? Letra handietan. Garai batean, gizartean izandako posizioak edo argitzen edo kontatzen, ezta? Beste gauza batzuen artean, hor ikusi dugu kultura munduko jentea izandako bidea edo. Zeure kasuan, Isaias Carrascoren atentatua gertatu zenean eta zeuk egindako jende aurreko horretan, sarrerako agurra izan zela uste dut, eta horretan aipatu zenuen, nola egingo dugu aurrera Isaiasena pasatu eta gero, nolabait labur esateko. 10 urte pasatu dira hori bertso horiek egin zenituenetik, eta orain estimatzen dira, ondo estimatzen dira bertso horiek, ezta? Orduan, sasoi aretan lekuzkanpo, ez lekuzkanpo, baina esan entzun askorik hori, ezta? Gero barriz bai. Orain zuri eskatzen dizut, nola sentitu zinen orduan, txaloak nekez entzute hori, etorri hori, ezta? Segundo eterno horiek. Nola gogoratzen duzu hori? Zer zure bidean, zure bertsolari Oholtzaganeko bide horretan, zer izan da hori? Non kokatzen duzu? Nola bizi izan duzu hori eta ostekoak? Hortxe daukazu zeuretzat ere kontatzeko, nahi duzun eran eta nahi duzun beste. Mila esker. Bai, arratsaldeon da eskerrik asko, zuei aukera hau emateagatik, ondo zenion bezala nire bi pasio handiri buruz hitz egiteko, bata bertsoa eta bestea are pasio handiagokoa askatasuna. Eta ondo diozun bezala, Xabier Euskitze ia askatik izan dut ispilu, eredu, maisu, eta zoritxarrez nik nahi baino gutxiagotan kantu lagun. Isaias Carrascoren hilketaren ondorengo bertso hori aipatu duzu, eta kuriosua da, bertso hori nik 2008an, 28 urte nituela kantatu nuelako, eta hain zuzen ere bapateko jarduna ia utzi nuenean. Beraz, nire bertso jardunean askorik ez zuen eraginez. Nik ere denboran atzera egin nahiko nuke eta nire haurtzarotik hasi pixkat nola etorri nahi zen gaur egunera eta Isaias Carrascorena nola eta zergatik kantatu nuen. Nire haurtzaroa oso haurtzaro eder bezala oroitzen dut. Nik zorte ikaragarri izan dut nire gurasoekin, nire etxe inguruarekin, oso ume zoriontsua eta zorionekoa izan naiz ez. Gure etxean asko kontatu da, asko kantatu, behar bada kantatu baino gehiago zintak eta diskoak jartzen zizkiguten goizero eta ni beti esnatzen nintzen Imanol entzunez, Benito Lertxundi, Xabier Lete,
Amaia Zubiria eta Txomin Artola. Eta aldi berean gauero lokartzen nintzen, batez ere nire aitaren ipui bat entzunez. Eta zorionekoa naizela diot, nik arreba gazteagoa dudalako, 4 urte eta ia erdi gazteago. Beraz, 8 urtez aritu nintzen nire aitaren ahotik ipuinak entzuten. Da hori sekulako altxorra eta harribitxia da. Gainera, ahalegin berezia egiten zuen eta askotan berak sortutako ipuinak izaten ziren, ez? Orduan nik giro horretan hazia eta ezia izan naiz. Txiki-txikitatik euskerari oso lotua, kontuei oso lotua eta kantuei oso lotua, ez? Behar bada ez bertsoei, baina entzuten dituen kantu asko bertso moldekoak ziren, ez? Eta oso txikitatik lerratu nintzen bertsoaren antzeko molde edo adierazpideetara, ezta? Eta bestetik, nabarmendu eta ona ekarri nahiko nuke beste behin nire aitaren figura, ez? Nire arrebak duela urtebete argitaratu zuen liburuan, Herriak ez du barkatuko liburuan eskaintza oso ederra egiten zion, ez? Gure aitari. Eskerrak ematen zizkion gu lehen lerroan jartzeagatik, ez? Eta halaxe da, ez? Gure aitak beti esan izan digu, txikitatik, bizitza lehen lerroan bizi behar genuela, ez da? Lehen lerroan bizitzen ez genuen ez ginela bizitzen ariko, ez? Gehienera bizitza ikusten edo bizitza entzuten arituko ginela, eta bizitza bakarra dela eta bizitzeko dela. Eta hori lehen lerrotik egiten dela. Eta hori norbaitek jaso dezaken altxorrik ederrena da, ez? Nik ikusi eta sentitu egiten nuelako berak horixe egiten zuela, ez? Eta bere seme alabongan horixe txertatu nahi izan zuen eta txertatu du jaio ginen egunetik bertatik, ez? Gure etxean euskerak sekulako presentzia izan du eta askatasunak, ez? Askatasuna bere zentzu guztietan pertsona askeak izan behar genuela esaten ziguten eta ahal izatera askatzaileak ere bai. Gu ez ezik, gu bezain askeak izan behar zutela, ez da? Gure ingurukoek eta giza eskubideak. Eta pertsona gizatiarrak izan behar genuela, ez da? Norbait sufritzen edo gaizki ikusten baldin genuen inguratu egin behar gintzaizkiola, ez da? Eta gure besoak eta gure bihotzak zabaldu eta gure genezaken hori eskaini, ez? Eta txikitatik ikusi izan ditut gurasoak eta guk ere, ez? Horretara eraman izan gaituzte, izan giza eskubideen urraketak, naturaren kontrakoak, etorkinekin, ez? Sentiberak izatea, eta ez sentiberak izatea bakarrik, ez? Hurbiltzea eta eskua luzatea eta genezaken hortan laguntze, ez da? Xabierrek kontatu du, Joies hil biharamuneko manifestazio omenaldi, ez? Jendetsu hori, eta ni ere bertan nintzen. Eta ni ere bertan nintzen, 5-6 urte izango nituen eta ondo gogoan dut bertan nintzela, eta esango nuke etxeko guztio ginela, arrebak pare bat urte izango zituen, eta seiatxoan edo eramango zuten hori ez dut oso argi buruan, baina han nintzela bai, eta tentsioa nabarizela ere bai. Han nintzen, besteak beste, elkarretaratze hura, manifestazio hura, gure aitak antolatu zuelako beste 8 bat lagunekin batera, Joiesen laguna zelako, ezta? Eta ez dut gogoan, gerora badakit, irakurrita eta entzunda, ezta? Xabier, Andoni eta Jon Sarasua bertan zirela, baina gogoan dut egun hartan gizon batek liluratu ninduela, bereziki oso barrura sartu zitzaidan, eta ura Imanol izan zen. Imanolen ahotsa oker ezpanago nere segurako aitonak kantua kantatu zuen, eta oso barrura iritsi zitzaidan, eta gogoan dut aitari
esan niola gizonura ezagutu nahi nuela. Eta eskutik heldu eta eraman ninduen beraren gana, eta pare bat hitz elkartrukatuko genituen, ezta. Oroitzapen hori oso gogoan dut, gerora eta aurretik ere bai, ziur aski, Imanol nire kantari kutxunenetako bat izan delako eta jarraitzen duelako izaten, ez? Ez bakarrik kantari, baita figura ere, ez? Euskal Herriari, euskerari, euskal kulturari eman dion guztiagatik, ez? Neri ikaragarri gustatzen zitzaidan Imanol eta Renamai kantatzen zienean, eta ikaragarri gustatzen zait Ausentziaz kantatzen duenean, ezta? Eta ikaragarri iruditzen zait herri honek Imanolekin egin duena, ezta? Nola bidalia ez izan den, eta ze eskertxarrekoak ez izan garen oso gogorra egiten zait. Denboran jauzi bat egingo dut berriz atzera egiteko, orain datorki dalako burura, ni Euskal Filologia ikasten ari nintzela, Gasteizen, 2001 urtean edo izango zen, Imanol eta Pako Ibañez ziren kantuan, bertako antzokian, eta oso oroitzapen ederra eta aldi berean tristea eta gogorra dutez. Garbi izan nuen, bertaratu behar nuela, aukera paregabea zela, bertatik bertara asko maite nituen eta ditudan bi kantariren emanaldiaz gozatzeko, baina aretoa utxik zegoen, ia ez da. 50 bat lagun eta denak 65 urtetik gorakoak. Eta ni antxez da, 21 urteko. Eta han ere beldur ikaragarria somatzen zen, ez? Begiradak, ezker eskuin, nor sartzen zen, norretzen sartzen, eta zentzu horretan nik sekula ez dute beldurrik sentitu izan, beti sentitu izan dut, sentitzen nuen ura egin behar nuela, ez? Pertsona askea, ez? Izan behar nuela, eta neu izan, ez? Beti oinarri hartuta giza eskubideak, ez? Izan etak norbait hiltzen zuenean, izan galek norbait hiltzen zuenean, izan tortura kasuren bat zegoenean, izan gure herrian bizkarzainekin mugitzen ziren bizilagunak genituenean, ez? Altzen neurrian gure babesa eta gure hurbiltasuna eskaini. Naiz eta iruditzen zaidan behar baino gutxiagotan, ez? Eskaini izan niela. Izan beraien etxeetatik urrun, ez? Milaka kilometrotara, ehunka kilometrotara, ez? Preso izan ditugun eta ditugun herritarrekiko eskubideak aldarrikatzeko orduan, izan Naparra, Pertur, hor desagertuta dauden beste kasu batzuen inguruan, ez? Eta hor bezala, bestelako urraketetan, ez? Izan natura, izan migrazio, izan bestelako. Ni bertxotan oso goiz hasi nintzen, ian eigabean, 9 bat urterekin edo, eta oso goiz nabarmendu nintzen, ez da, 13 urterekin gaztetxoen eskolartekoa irabazi nuen, eta Xabier Euskitze zen, gai jartzaile Urruñan, eta Xabierrekin jaialdi bat behin baino gehiagotan, partekatu dut ez askotan, baino txapelura irabazi eta hilabetera edo bakarrik kantatu dut berarekin inoiz bertxotan. Eta ataunen izan zen, Andoni Egaña eta biak ziren, ataungo elkarte batean, eta osaba bertako bazkide eta berak gonbidatuta joan nintzen saioa ikustera. Eta bukaeran, sekulako saioa egin zuten, bai Andonik eta bai Xabierrek, eta bukaeran animatu ninduten kantatzera eta oso gustora aritu nintzen kantuan, 13 bat urterekin.
Eta gerora, beste bi eskolarteko irabazi nituen jarraian, gaztetan, 17-18 urte nituela, 87-88az ari gara, baina ordurako ni Joiesen hilketaren ondotik hasita, aldiro, nire egunerokoan aldiro, manifestatzen nintzen giza eskubideen urraketen kontra, bizitzaren alde, askatasunaren alde, eta naturaltasun erabatekoz eta askatasun erabatekoz, ez? Eta kuriosoa zen, batzuetan, Xabierrek ondo deskribatu du, ez, hor 85. urte inguruan, baituak izan, ez, zirenean, ez da, Aldaia Iglesias Zamora, Deklo, Ortega Lara, esango nuke, astero konzentratzen ginela, maiztasuna hori izaten zela esango nuke, eta hala da, baziren urteak, baituak askatzeko, ez, eskatzeko. Biltzen ginenean, 10 metrora kontramanifestazioak, ez, izaten genituen, eta Matalos bezalako oihuak, ez, entzuten genituen. Baina kuriosoa da, zenbaitetan, biharamunean, eta Matalos oihukatzen ziguten, oiekin beraiekin elkartzen nintzela, beste zerbait aldarrikatzeko, izan presoen Euskal Herriratzea, hurbiltzea, tortura kasuren bat izan baldin bazen ura salatzeko, egunkariaren kasuaren aurrean nire jarrera adierazteko. Eta esango nuke, nik natural bizi nuen hori, ez, nik hala sentitzen nuen, eta nik ez nion begiratzen norekin elkartzen nintzen, ez da. Batzuetan hemenengoen eta bestean, nire bezperan nire parez pare izan zirenekin, ez. Eta inork ez zidan aparteko ezer esan izan sekula, baina nik bai nabari nuen deserosotasuna nire ingurukoen artean, ez da. Kokatu ezin bat. Eta jendeak herri honetan beti izan du bestea kokatu behar hori, ez da. Zergatik, alderdiei, ideologiei, gutartasunari, hartaldeari lotu egi, ez? Bizi izan garelako eta bizi garelako, ez? Orduan, iruditzen zait, nerekin batzutan, eta asko deskolokatu edo egingo balira bezala, ez da? Gaur, atzo hortze hoen, aurrez aurre, sekulakoak esaten genizkioan, eta gaur gurekin zagok. Izan ere bakarra nintzen, edo bakarretakoa, ez da? Orduan, gurekin zaude edo gure etxaia zara, ez? Nolabait, horrelako dinamika baten biziko bagina bezala, ez da? Gutarrak eta gaur gurekin ez dagoena, nek ulergaitza edo pentsa ezina zen, bihar egon zitekenik, ez da? Aldi berean, institutuan eta konzentrazioak ere egiten ziren, batekoak eta bestekoak, eta, bueno, ni horri izaten nintzen ez, aktiboki, sentitzen nuena, adierazten, ez da. Eta ikusten nuen, nire zenbait laguni, dianak marrazten zizkiotela, edo iraindu egiten zutela, edo mehatxatu egiten zutela, ez. Nik sekula ez dute horrelakorik bizi izan, baina bertsoei dagokienez, tamalez, ez dut Xabierrek inundik inora, Xabierrek bizi izan duen plaza askotan jarduteko modurik izan, ez? Nire plazak oso urriak izan dira, naiz eta 16-17 urterekin, nire eskolartekoak irabazian nituen, eta nire maila, nahiko ona zen, ez da? Nire adinerako eta bertsoa bizitzeko modua ere ederra zen, eta 18 urtetik gorako jauzia ere natural eta ondo egin nuen, ez? Bertxotan, tamalez, pena hori dut, ez? Nik bertsoa pasioz bizi nuen, bertsoari denbora asko eskaintzen nion,
gustora eskaintzen nion, hori zen ere bizi oinarria, eta urtean dozena erdi bat saio edo izango nituen. Baina hala ere, baziren zenbait egoera zer pentsa ematen zidatenak, ez? Batetik, nire inguruko guztiek saio berean kantatzen zuten zenbaitetan nik ez nuen kantatzen. Niri ez zidaten deitzen. Eta arrazoi bila hasten nintzen, ez da? Esaten, ni baino zarxiagoak hemen zeudek, ni baino gazteagoak ere bai. Ni baino hobeto kantatzen dutenak hemen zeudek, baino ni baino nekezago egiten dutenak ere hor zeudek. Eta ni ez nauk. Eta ni ere goierritarra nauk, o ni ere zera nauk, ez? Orduan, ze arrazoi ez, egon ote zitekeen, gaur baita aurrengoan ere bai, ekaitz olako saioetatik ez, inguruko guztiak saio berean eta ekaitzik ez. Bestelako gertaerak ere badira, ez da? Gu ordizira juten ginen, larun batetan eta festaranien ez oso gautxoria izan sekula, baina boladatxo bat izan genuen, joaten ginena kuadrilan eta hortxe, eskolartekoak irabazi berritan, gogoan dut, oso modu honean, nola hurbildu zitzaidan gazte kuadrilla bat, eta gazte bat bereziki, eta Bizkarretik heldu, eta oso modu honean, nola esan zidan, Ekaitz oso bertsolari ona naiz, baina sekula eztek gure herrian kantatuko. Eta hori ere hiltzatuta geratu zitzaidan, eta gerora halaxe izan, ez? Edo Miguel Ángel Blanco hil zutenekoan, bezperan Bilbon ginen, bere askatzea eskatzen, eta biharamunean bertso saioa genuen, eta gertatuta ni ez nengoen bertsotarako. Eta halaxe ez, adierazi nien nintzela bertxotara joango, gertatuta. 17-18 urte izango nituen. Eta orduan ere halaxe esan zidaten. Gaur etzara etorriko, baina aurrera ere etzala sekula etorriko ez ona, eta ez ingurukoetara. Eta nik zentzu hortan natural bizi izan nuen hori ez. Esan dut, banekien ondorioak zein izan zitezken, entzuten nuelako eta bizi nituelako ez. Eta oso gogorra izan daiteke, eta oso gogorra da ez, ondo pentsatzen jarri ezkero. Egin kontu nik 17-18 urte nituela, eta bertxotan goi-goian den bilela. Gaztearek esan zidan bezala, neri, eta holaxe esan zidan gainera, neri asko gustatzen zaidakik bertxotan nola egiten duan. Eta oso ondo egiten dek bertxotan, baina ez dek sekula kantatuko gure herrian, ez. Eta bertsoa pasioz bizi duen nerabe gazte batentzat hori oso gogorra da. Nere denbora, nere alegina, nere energia guztia horretara bideratuta nuenean, nituen saio apur horietan, ez, ikustea, ez zidatela deitzen, inguruko guztiek deitzen zietenean, edo zuzenean, ez, esaten zidatela, nik beraien herrian eta ingurukoetan, ez nuela kantatuko, claro, nik esaten nuen, nik zer egin dut, ez da? Giza eskubideen alde bizi, nire egunerokoan, modu aktiboan, izan bateko, izan besteko, izan edonolako, eta inori ez diot kalterik egiten. Alderantziz iruditzen zitzaidan eta iruditzen zait jakina. Baina sufritu ez dut sufritu zentzu hortan. Bertsozale pare batek esan izan dit, baina bertxotan eta bertso munduko jendeak ere, pare batek ere esan izan didate. Eta elkarrizketa horiek oso gogoan ditut, ez da? Nola esaten zidaten, eta nire hobe beharrez esango zidaten, beraien ustez nik ala esan dien, hariko zarete zuen, nire hobe beharrez hariko zaretelakoan, ez? Nola esaten zidaten, nire jarrera horrek, ez da?
etaren kontrako, etaren atentatuen aurrean aktiboki manifestatzeak bertxotan, ez, nire gaitzespena adierazteak ez zidala bat ere lagunduko bertxotarako, ez. Enitzela sekula bertsolari izango, baldin eta bide hortatik ateratzen ez banintzen, ez. Nire erantzuna izan zen, ea bitan pentsatu ote zuen esaten ari zitzaidana, ez da? Ea esaten ari zitzaidana ote zen bertxotan egiteko ni izateari utzi beharroten nion. Nik bertso asko maite nuela, baino sekula ez niola, ez? Ni izateari utziko eta sekula ez nuela baldintzatuko esateko neukan hori, ez da. Are gutxiago, gure herrian, gertatzen ari zirenak gertatuta, ez da. Bestelako gertaerak, konturatzen nintzen beldur handia zegoela. Beldur handia zegoela eta Xabierrek ondo esan duen bezala, guk ez genuen sekula hitz egiten gatazka ditu izan zaion, ez etaren atentatu ez, eta ez bestelako ez, behintzat nerekin ez zuten hitz egiten, ez da? Eta nik asko hitz egiten nuen nire kuadrillakoekin, nire ingurukoekin, baina nik beti bota izan dut faltan gai hauetaz hitz egitea, ez da? Nabari nuen beldur ikaragarria gaiak jartzeko orduan ere, gogoratzen naiz, hauteskunde bezperetan eta gaietako bat beti izaten zen. Zuek datozen hauteskundeetara aurkeztuko zareten 4 hautagai zaret, ez da? Bat PNV-koa, EJ-koa, bestea EH Bildukoa, bestea Alderdi Sozialistakoa eta bestea PP-koa. Eta kuriosoa da, kuadrillakoekin inoiz esan izan didate, PP-koa edo Alderdi Sozialistakoa beti ni nintzen. Eta ez dakit, beti ni nintzen, ez? Eta orduan, bazegoen joera bat ere, zenbait paperetatik kantatzeko eskatzen zitzaigunean, deseroso sentitzekoa, ez da? Eta nik bertsoa beti ulertu izan dut, egokitzen zaizun paperetik kantatu beharrekoa, ez? Horregatik iruditzen zait ariketa zoragarria, ez? Ni bortxatzaile baten larruan jartzen banaute, bortxatzaile batek sentituko lukeenetik kantatu behar dut, ez? Ni PP-ko edo guardia zibil baten larruan jartzen baldin banaute, edo torturatzaile baten larruan jartzen banaute, ahalegin berezia egin behar dut, bere buruan sartzeko eta berak kantatuko edo adieraziko lituzkeena kantatzeko. Eta ikusten eta somatzen nuena zen deserosotasun bat, blergarri edo izan daitekeena, zenbait kasutan, behar bada, ez delako erreza ez, zenbaitetan, ez dakit, bortxatzaile baten larruan jartzen bat zaituzte, ahalegin handia egin behar da ez, baino aldi berean hori du ederra ez, bertsoak, behin bertsoiek botata, zeu izaten ez, jarraitzen duzula, eta hortik egin ditzakezun ekarpenak ere oso ederrak izan daitezkela, ez da. Eta gero zurera itzuliko naiz, ez, 2008an, ni orduan arrasaten nenbilen euskara irakasle, helduen eskolan, epa batean, eta Isai askarrasko, ni klaseak ematen nengoenetik, 300 metrora edo, ez, hil zuten. Eta gauean, bertso saioa nuen Beasainen urteroko bertso saioa, eta saio horretan Beasaindarren batek urtero kantatzen zuen, ezta? Horrela adostua geneukan, eta niri egokitzen zitzaidan. Nik hilketaren berri autoan jakin nuen, normalean irratia entzunez egiten nuelako, joan etorria, eta albistegietan entzun orduko sekulako zirrara eta urradura, ez? Sentitu nuen, eta amorruz irratia itzali eta goitik bera etorri zitzaidan nahi gabean bertsoa, ez da? Gerora kantatuko nuen bertso hura, ez?
Eta argi neukan aldi berean agurrean, eta lehenengo agurrean kantatuko nuela. Nolabait adirazi nahi nuelako, hori zela une horretan neukan gorputzaldia eta aldartea, ezta? Eta ni ez nengoela, ez dakit, udaberriaren etorrerari buruz kantatzeko aurretik hori adirazi gabez. Bigarren agurrean ere kantan ezakelako. Azken batean agurretan aske garelako, ez nahi dugunaz kantatu ahal izateko. Aldi berean, banuen susmoa, gerora gertatu zen bezala, gai bezala ez zigutela jarriko, ez? Eta aukerarik ere ez genuela izango horretaz kantatzeko. Horretan ere, beldurra somatzen nuen gai jartzaien aldetik, ez? Gaiak jartzekoa, eta ni bertxotan aurrez ere, badirudi kontu hauen inguruan, ez? Etaren jarduna eta gaitzesteen bertxotan 2008an hasi nintzela, eta ez da hala, ez? Hain zuzen ere, lehen esan dudan bezala, hortxe gutxi gora bera utzi nion bateko jardunari, ez? Nik egokitu izan zaidanetan, oinak jarri izan dizkidanetan, kantatu izan dut, ez? Esan dudan bezala, bertso saio gutxi izan ditut, tamalez, baina oso gaztetatik asko idatzi dut, bertso jarri asko ditut, eta sorta asko dira, Euskal Herriko egoeraz jarri izan ditudanak. Gogoan ditut, adibidez, Joseba Sarriona India, banintz bezala kantatu idatzitakoak, 16-17 urte nituela, gogoan dut, 2000 urtean edo, Imanol eta Mikel Azurmendiri idatzitako bertso sorta, saritua izan zena. Nolabait, beraien herritik, ez, joan behar izan zutelako, eta hori irudikatuz idatzitako bertsoak, 19-20 urte izango nituen. Gogoan dut, Basarri saria kopla batzuekin, ez dakit, seguraski bakarra izango da, kopla bidez irabazitakoa, kopla batzuekin irabazi nuen urtea, 2002an edo batean, metafora moldura txoriak, hegaztiak erabili nituen, arranoa, usoa, kukua, belea, ez? Haiek ere sarituak, berriagoak aur motxiladunei idatzitakoak, eta azkeneko Basarri irabazitakoak ere, mingarri den bitartean, ez da? Gaur egunetik, oraindik, ez da? Pixka bat bukatze aldera, iruditzen zait, Xabierrek zion gauzak aldatu ote diren. Nik bertxotan orain ez dut egiten, idatzi eta jarri egiten ditut urtean pare bat bertso sorta, baino egin kontu eta desagertu zenetik urteak pasa direla, eta batean aritzen ez naiz ere, bertso mundua nahiko gertutik jarraitzen dut, bertsoak .eusen jartzen dituzten bertsoak eta entzuten ditut, eta zenbait gai oraindik ez dira jorratzen, ez dira kantatzen, ez dira adierazten, ez? Eta hori, esan dudan bezala, dagoeneko 2022an gaudela, ez da? Ez dakit, niri beti iruditzen zait pena, ez, gai hauetaz ez hitz egitea. Nik ez dakit, Xabierri duela gutxi sekulako elkarrizketa egin zioten barruan gaude podcast edo ez irratsaioan. Ez dakit Xabierri bertso munduko inork ezer esan izan dion, gustatu zaion, entzun duen, zer sentitu duen, ordukoaz, ez? Azken batean, zenbait gertaera gertatzen diren unean, baina gaur egun gertaera horietatik, ia 30 urtera, ia 20 urtera, ia 10 urtera, ez? Eta armak utzita desaktu zenetik ere urteak pasatu dira,
baino hitz egin gabe jarraitzen dugu, eta ez dakiz zergatik, ez? Beldurra ez jarraitzen dugulako oraindik, zeren beldur gara, ez da? Ze herri egin nahi dugu, ez? Hitz egiten ez duen herria, herri sano, aske eta ederra izan oteliteke, ez da? Bertsolaritzan bertan ere, liburu zoragarriak, ez? Idatzi izan dira, generoaz, ez? Emakumearen eta gizonen plaza betetzeaz, ez betetzeaz, kontrako eztarria, ez? Eztarritik jarri zitzaion izena, baina iruditzen zait, oraindik ere 2022an kontrako eztarri desente daudela bertsotan. Ekaitze, mila esker denbora apur bat laburtxo gabiltza. Kontuan hartu azken 5 minutuetan badakite bukaerako agurrerako ez dozuela minutu bat bera ere baina ia hartzen dugu. Galdu egin zaitugu. Asko da ba. Orain bai. Esandako azkenekotik, bertso bat azkenerako hori bukaerako bertso edo eskatu dizuet eta baia azken momentuan hartzen dugun denbora apur bat horretarako, bitartean badire galdera batzuk. Esandako zure esanetik horren arira, agertzen da hemen Lurde Soñaderrak dio mila esker, goresmen guztiak, zuen hitz argi indartzu eta batez ere zintzoengatik. Nire ustez, oraindik ere, euskararen munduak gehiago hitz egin beharko luke. Gai hauen inguruan isiltasuna da nagusi oraindik. Munduak ez du ahotzik. Banakakoen hitzak behar ditugu denon arteko kontakizuna osatzeko. Gertatuko alda, hautsiko alda isiltasuna, denbora kontran doakigula esango nuke. Horrekin batera, badago beste bat, Pello Salaburuk esaten duena azteko, eskerrak eta aski interesgarria, unkigarria, biei egin nahi dizuet galdera hau. Gauzak aldatu dira, gozatu dira, biztanda. Horrezta zalantzarik. Zuek uste duzue bertsolarien artean ere gauzak aldatu direla, uste duzue askatasun handiagoa dela gaur egun, uste duzue orain ez dela taburik, gai jartzaileren batek askatasuna izango luke etari buruzko gairen bat ateratzeko, eta bertsolariak kantatzeko, eskerrik asko. Ez dakit labur esategorik egongo den honetan, baina saiatu esan dizuedan moduan nik gaur egungo martxa hori ez dut askori jarraitzen, eta ez dakit ze eratako gaiak jartzen dituzten, eta gai hauei buruz naturaltasunez hitz egiteko biderik ematen ote den, gure garaian halako gairik etzen izaten. Aipatu dut, perestroika, sandinismoa, Berlingo harresia, garaiko gertaera soziali eta politikoi buruz hitz egiten zen, frivolitaterik handienez ere aritzen ginen, gaiak jartzen zizkiguten, Lola Floresi buruz, Julio Iglesias, kantaria nola da, Julio Iglesias alda. Julio Iglesias Zamora zen, bai dute edukizutena. Eta beste ere Julio Iglesias alda, kantari zera hori. Bai. Ari buruz, eta Michael Jacksoni buruz, eta frivolitaterik handienei buruz ere kantatzen genuen, gaiak jartzen zizkigutelako. Horrelako gairik etzen izaten. Gurutze jantzi torturatu zutenean, ondorengo hainbat eta hainbat torturatu eta hil zutenean, ura beldurgarria izan zen, sekulako astinaldia izan zen, eta ondoren hainbat eta hainbat saiotan kantatu genuen horri buruz, eta bortizkeria beldurgarri, oraindik ere larriagoa zen bortizkeria zen ura, estatuaren erakunde batetik baitzetorren. Eta oraindik ere larriagotasun handiagoa ematen zion horrek. Eta horri buruz asko kantatu genuen, baina aste hartan bertan, orduan sekulako jendetzak hiltzen zituenetak, 80ko hamarkadan, 80 hamarrekoan, eta beste hildako asko ere izaten ziren, eta haiei buruz berriz gairik ez ziguten sekula jartzen. Eta kantatzekotan, ekaitzek egin zuen bezala agurren bat aukeratu beharko zenuen, edo norbait behar bada usartuko zen bideren bat ematera ea Xabierrek zerbait esan nahi duen. Xabier, ze berri emaiko zenuke datorren asteleeneko albistegian. Horrelako gairen bat jarri zidaten, noiz bait bide eman zezakeena, baina oso gutxitan. Eta gero beste kontu bat ere bada. Gauza hauek,
ez aipatzea erresagoa da, min ematen dute. Baina, azkenean, nik bertsiorik eta ez dut egin Twitterren hau zabaldu zuenean, korapiloa oraindik ere hortxe dago, eta laikak bai eman ditut, baina bertsiorik eta ez dut egin zitzaidan ateratzen barrutik honi propaganda egiterik ere, horixe, oraindik ere korapilo handia daukadalako, ez da. Baina, gizarte mailan ikuste dut berbaiteko gauza asko geratzen direla. Bai, baina gaur txio bat, Fabian La Espada jarri du txio bat, eskerrik asko Ekaitz eta Xabier, erakutsi duzuen, gure saio honetan parte hartzeko erakutsi duzuen prestasunagatik eta ausardiagatik. Bueno, bale, prestasuna ondo dago, baina gaur egun honi buruz hitz egiteko ausardia behar izatea. Hori baino, naturaltasun eta askatasun gehiago ez izatea, gaur egun beldurgarria. Eta gero, hau esan gabe uste askoz erresagoa da, baina ez dut balio izan, esan beharrekoak esan gabe usteko, eta horrek arazoak sortzen ditu, eta honek arazorik ez du sortuko behar bada, beste norbaitik korapiloren bat, ez da, baina 32 urterekin bertsotetik erretiratu nintzen, nien nintzen baztertutako bat bestela, esan nahi dut, parrandazalea nintzen, bertsolari taldean guztiz onartuta nengoen, nintzen hola, basterrean errex usteko moduko gixajo bat, edo ez, ni onartutako pertsona bat nintzen, eta neure horretan arrakasta neukana. 32 urterekin sekula inork egin ez duena egin, bertsotatik erretiratu, eta bertsozale elkarteak, orduan bertsolari elkartea zenak, ez ofizialki, ez extraofizialki, ez hango kideren batek pertsonalki, ez bertsolariren batek niri inoiz, inork ez dit aipatu. Zergatik, lehen esan dizuet, hemen denok bizi behar izan ditugu garai hauek, eta denok egin dugu ahal izan dugun. Haientzat ere, beste askorentzat ere, etzen erraza izango. Eta behar bada, batzuentzat, nire jarrerak oraindik ere zailago bihurtuko zuen beraien ibilbidea. Esan nahi dut, nik gauzak batzuetan behintzat esan egiten dituen, eta horrek giro deserosoa sortzen zuen azkenean. Horrek sortzen zuen, tentsio, behin Ekaitzi norbaitek esan ziona, ez da? Ze behar eukeanik hori kantatzeko. Eta nik hori sumatzen nuen, tentsioa sortzen nuen, zertarako sortzen du honek, tentsio hori. Bat ere beharrik aldago ba. Hori esan gabe ezin altzikeken geratu. Ez, gurutze jantzi torturatuta akabatzea lotsagarria izan zen moduan, Inazio Uria akabatzea, Loiolako baserritar bat, langile porrokatu bat, gizon xe, umil, jator, herritar bat akabatzea, guztiz lotsagarria izan zen. Eta bat salatu zen, asko salatu zen, eta beste berriz, ez zait iruditzen, ni ordurako erretiratuta nengoen, baina ez zait iruditzen Inazio Uriaren hilketa salatzeko inork bertsori kantatuko zuenik. Eta nik berriz, horrelako, ni orduan, ibili izan baniz, Inazio Uriarena esan gabe ez nuen utziko. Eta jakina horrek tentsioa sortzen du. Eta tentsioa sortzen duen hau, azkenean ez alda hobe izango, dagoela, pena du, euskitzegi bertsolaritzari ematen ziok, zera bat, eta halako mailako bertsolaria kanpoan geratzea, eta pena du, baina beste alde batetik ez alda horixe izango hoberena. Eta horiek denak esan gabe daude. Eta hala geratuko dira, seguru asko. Bueno, Ekaitze gauza asko geratzen dira hor lapikoan segurutik, ez dira minutu asko geratzen, ez dakite ezer gehitu nahi duzun alan, edo gai tabuak direnak edo ez direnak, edo nahi bili naiz begiratzen hor senpelarre datu basean, eta zer hitz batzuk biktimak eta antetatu eta ipinez gero esaten du isiltasunaz gozatu, esan nahi du horren alerik eta ez dagoela, ez da? Nonbait badirela gai batzuk, edo agertzen ez direnak, edo nekez agertzen direnak, edo olako zuk lehengo batean aipatzen zenun esate baterako Maixabel pelikularena, hori badala atxakia, ez da, zerbait esateko eta ze uste duzu?
Bai, iruditzen zait, zenbait gai aipatu dituzunak, ez, jorratu gabe eta plazaratu gabe, ez, jarraitzen dutela, esan duzun Maixabel pelikularen inguruan adibidez, ezta? Maixabel pelikula ikaragarri ikusi da Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo sekulako sona, arrakasta, sari pila bat, ez, eskuratu ditu, eta hori notizi da, ez? Eta bertsolariak beti kantatu izan dio, inguruan gertatzen ari zaionari, ez? Eta hortik gai asko atera litezke, ez? Besterik gabe, Maixabel pelikulak Maixabel pelikula egiten ari den bidea, edo niri asko gustatuko litzeak, ez? Gai bat izatea, begira, zu Maixabel zara eta zu Ibon Etxezarreta, adibidez, ezta? Eta elkartze hori, ez? Bakoitza beretik, eta bakoitzak zer esango lukeen, ez? Badira gaiak, gaur egungoak, edo ez dakit, ez? Memoriariketak urte hurrenak izaten dira, ezta? Orduan, bueno, gaur ez dakit zeinen urte hurrena, zer daukazu, ez? Esateko, bizitzeko, ez dakit, edo zu Maixabel zara, edo zu Maria zara, edo beste edozein biktima, ezta? Edo zuk, ez dakit, Xabierrek orain, Xabier entzuten nionean, ez, berak bertsoak apateko jarduna edo utzi zuenean, momentu hartan ez zuela, ez, jaso bertso zale elkartetik, baina gaur egun Xabier gerora, 20 urtera, ez, neri hori egiten zait gogorra, momentu jakin batean pertsona batek egoera jakin bategatik, testuinguru jakin bategatik, duen jarrera du, eta duen erreakzioa ditu. Azken batean, hemen gauzak gertatu direla hori ezin du inork ukatu, ez da? Gauza ezberdinak gertatu direla eta eragin digutela, ez da? Guztioi, modu desberdinetan. Bati eragingo dio sakonago, modu batera, besteari bestera, baino eragin denoi ez eragiten digu, gertatuak gertatu dira, ez? Horren inguruan zergatik ez da hitz egiten. Bere garaian ez zen hitz egin. Baina 20 urtera, 30 urtera zergatik jarraitzen dugu hitz egin gabe, egoerak eta baldintzak askozaz errezagoak eta goxoagoak eta hobeak direnean, ez? Ni bat nator, garai batean baino askozaz hobeto gaudela, ez? Baina baldintzak ere askozaz hobeak, xamurragoak eta egokiagoak dira, lehen egin ez genuena egin ahal izateko, ez? Hitz egiteko, gure ezberdintasunetatik, baina zergatik ez dugu egiten. Eta noiz arte jarraitu behar dugu egin gabe. Hori ba. Ekaitz, bueno, neure erlojuan eta badira 8 eta 26 minutu, ez da geratzen askorik, hor galdera edo iruzkin batzuk egon dira tartean, danak, bueno, iztun apartak eta persona hobeak esaten du Maite Leniz Barrutiak, badira hor beste Koldo Martinezek ere bueno, maite zaituztet eta, bueno, hor en fin, isiltasunak armairuaren funtzio egiten du, errealitatetik aldetze zaitu, bertan sartzen zara zeure burua babesteko eta, bueno, egin du bere gogo eta, ez da, gauza bera gertatuko zaie oraindik euren buruekiko beldurraz bizi direnei aurrera eta mila esker denagatik. Nik beste guztien izenean eskerrak eman zuen lekukotasunagatik asko eskertzen dugu hori egitea, bakoitza beren esperientziatik eta bere bizipenetik, eta beste barik ez dakit bertsoarena nola ikusten dozuen, baina gure badozue bukaeroko bertsoa, zeuek daukazue hitza, modua eta daukera. Mila esker, mozo handi bat, bioi. Gazteari abantaila emango diat. Ja ba. Ekaitz? Gazteari abantaila eman diozu, baina ez da enteratu. Isiltasuna, isiluneak oso garrantzitsuak dira, Amagoia. Ja. Ekaitz? Barkatu, ni hasiko naiz orduan. Zeu zara, bai. Zeure txanda. Barkatu.
Zenbait gairekin isiluneak, ez aldira luzetxoak, mehatxatuak, desagertuak, biktimak edo presoak, nik denentzat nahi ditut zabalik, ahoak eta besoak, askea eta askatzailea, izan behar du bertsoak, hitzaren unibertsoak. Beti unkitu naiz, biktima ororen, minez eta negar hotsez. Beti poztu naiz, herrikideen, arrakastez eta pozez. Beti enuen dendena esango neure hitzez ta ahotsez, baina babestu nauzuen denoi eskerrik asko bihotzez. Bueno, geube bihotzez eskerrik asko, oso ondo, txaloak beroak, biontzat. Eta uste dut honezkero amaitu behar dugula. Fabian, zer? Bai, ez, bakarrik esateko Xabierri lehen aipua egin duelako eta bueno, hasteko uste dut denon izenean hitz egin dezake dela esateko mailako jarduera egin duzuela, ez bertsotan bakarrik. Hitz egindakoaz benetan hausnarketa polita egin dezakegula, hori indarkeriaren aurka manifestatu garen guztiontzat bai zarete eredu. Eta lehen hori Xabiertxo aipua izan da ausardia, bitxia delako, gaur egun horretaz benetan, ausardia gatz puntu bat gehiago behar delako, nonbait, ezta? Zoritxarrez, baina bentzitzen ari gara, hau da, garaitzen ari gara eta gailentzen ari gara, espazio horiek hartzen ari baikarelako, hori, askatasunaren izenean, eta askatasun adierazpenaren izenean. Beraz, mila esker bioi, eta oso eskertuta gaude gogoan memoria dignakok, eta hitza Amagoiari agur esateko. Eskerrik asko. Bueno, baina ez dakitzema jente dagoen, ez dagoen, edo alde egin duten, baina, bueno, guztion izenean, mila esker, eta, bueno, segurotik hemendik aurrera ere, noiz be, alkarrik usteko modua izango dugula, eta edozein kasutan, gaudela hori gogo eta munduan, eta gauzak pentsatzeko munduan, eta bizikidetza eratu behar horretan, konprometituta oso-osoan. Mila esker, besarka da handi bat, bioi. Eskerrik asko eta beste barik. besarka da. Agur guztioi. Izan ongi, jo.